paisaia errealitate ekonomiko eta garbia da, eta ezin da gezurretan ibili, ezin da falseatu, ezin da etxetan eta hainbat ere ikitinetan egiten den bezala, gauzak e, geitu edo kendu beste e, garaibateko itxura eman nahian paisaia da den bezala, eta horregatik ondatzen ari zaigu gure aurrean, eta gauza bat e, bilatu nahi dugunean oso urrutiko tokira jun behar dugu gauza nola baita esateko autentiko baten bila.